Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak Nafarroko janariak saio honetara gaurkoan Xaloa Telebista Iruñero hurbildu da eta bentseko de San Nikolas kalean. Nun eta baserri berri jatetxean bertako sukaldariarekin geratu gara, plater goxo bat prestatzeko, hori dena gaurko saioan Nafarroko janariak. Goazen, hasi berdu lanean. Eta hementxe gaude Xabi Salaberrekin, Finkaz Sarbileko bazkidearekin, ezta? Zemuz, egunon. Egunon, eskerrik asko gurekin egoteatik. Osoki. Zuek harage ekoizle eta banatzaile ezate, ezta? Konta guzu pixko bat, ze harage mota ekoizten duzuen eta banatzen duzuen baitere? Bari, guk esan duzun bezala, guk ekoizleak ginen, horrein dela 30 urte hasi ginen haragi ekologikoa ekoizten, eta horrein dela urte batzuk hasi gara ja banatzen, ez? Ekoizlea gara, mosalaren ekoizlea gara, txala edo behiaren ekoizlea gara, baita ere antzumeak ekoizten ditugu, hori badukagu finka baten barne, 1000 hektaretako finka baten barne dago. Eta dena daude elkarturik, ez da? Elkarturik, libre bizi dire, eta finka hau etxaurin dago, etxaurin eta Ibedo tarte horretan dago, Finka Sarbileko mendi horretan. Norbaitek animalek ikusten baditu ikusiko du gure animalek direla eta hor libre bizi denak. Eta zuen finka dela, ez da? Gure finka dela, bueno. Eta izen hori badator mendi hori hor dagoelako. Hori da. Eta gero beste gaitzen, Salinas de Oron badaukagu oilaskoak ditugu hor, ekoizten. Okeiten dituzu oilaskoak ekoizten. Dena ekologikoan. Bata Finka Sarbil ekologikoan 1000 hektaretako finka horretan dena ekologikoa da, eta gero Salinas de Oron baita ere, gaitzen baita ere... Zuen oilaskok ere ekologikoa. Hori da. Ze baldintza, bete behar da, gehien bat, ekologikoa edo izateko. Zer enteratzen du ekologiko zer nahi du erran, horrek, ekologiko izatea? Ekologikoa zer ikusia dauka elikadurarekin, animalien elikadurarekin, zenbat metro karratu behar duten bakoitzak bizitzeko, eta, bueno, ze baldintzetan bizi dire. Zer ikusia dauka horrekin, baina baita ere hitz egin behar du espezie bakoitzak baditulaz berezitasunak, ez? Orduan, bueno, hori guk badaude Consejo Regulador de Agricultura ekologikoaren barne, eta bereiek esaten digute gutxi gura, beraz, egin behar dugu guk horretaz gain, guk ekoizten duguna horren gainetik dago, ez? Guk hola nahi dugulako, ez? Baina, adibidez, oilaskokin ere izan dituzte egun batzuek, bete barrak, eta zuek hortikan egun gehiago. Ez duzu hori bortxatzen, horieken azitzi hori, baizik eta egun gehiago ematen dizkizu, lasaiago azitzeko da horrelako. Hori da, zuk esan duzuna, ekoizterako moduan, guk ezagutzen dugun ekoizteko modua industriala den hori, zuk animalia bortxatzen duzu, ez? Hori onditzera, ez? Baina gure kasuan, gutxieneko oilaskoetan 81 egunetekoa izan behar dau, ekologiko izateko, baina gure kasuan gehiago egiten dugu. Agian egun inguru edo 100 egun inguru erabete dugu. Bertze 20 egun, behar denetik, bertze 20 egun edo jartzen duzulo gehiago, ez da? Ekologikoa lortzeko. Bueno, ekologikoa egiteko, eta guk nahi ditugun moduan egiteko. Nahi ditugun moduan azitzeko. Bertze gozat, Xabi, erratien duzu zuen haragi ekologikoa eta hainbat haragi mota lantzen duzuela. Ekoiztu eta banatu ere bai. Nun aurki dezakegu zuen haragia? Webgune bat edo duzue aurkitzeko, erosteko, nola funtzionatzen du? Bueno, guk saltzen dugun guzia gure pagina web edo webgunearen bitartez egiten dugu, ez? Finka Sarbil izena daukana, o Karne Ekologika Finka Sarbil izena daukana, eta hor aurkitu dezakezue gure produktuak, ez? Orduan zuekin kontaktuan edo jarri, hor sartu? Gu dena etxera bidaltzen dugu eta, bueno, banatzen dugu, bai Nafarroa mailan, eta bai estatu mailan. Estatu maila guztian ere, bai. Eta nahiko azkarra gara esan dizute, 24, 48 ordu pasatuta,
etxera heltzen zaizu zure eskaera, zure Eskaera pedidoa. da. Zer hori zuen, minimo bat edo behar da eskatzerakoan, edo ez da horrelakorik? Gure kasuan ez da minimorik behar, baizik eta segunta pedidoaren arabera, Bai, diruaren arabera eta non zaudenaren arabera, esan dizut probintziaren arabera, bai. pues koste batzuk ditu edo ez, baina bueno, ez dago minimorik behar. Esan dizut, probatu nahi baldin baduzu, ez duzula minimorik behar. Ez da horrelako arazorikan nik eskatzen dut oliasko bat, ez da arazorikan oliasko bat bidaltzeko. Etxea bidalko dizugu. Bueno, koste badauka. Bai, Orduan bai, kasu horretan koste ya está. izango du, baina bueno, ez da minimorik behar. Bertzea gauza bat, bisita gidatuak ere egiten dituzue? Hori Zuen da. finka eder horretan, horretako ere zuen web gunean sartu edo deitu edo nola funtzionatzen du? Bueno, badugu telefono bat, hor agertzen Bai. den telefono bat, eta gero baita ere webgunean sartu zaitezke edo mail bat bidali, ez? Lehengoan, bisita gehiago egiten genitu, baina, bueno, COVID-en historia honekin eta gero eta lan gehiago daukaguna, pues daukagula eta, bueno, bisitak jarraitzen ditugu, baina, bueno, horren egiten dugu bai udaberrian eta bai udan. Bai. Eta horren izango litzateke bisita bat egiteko momentua dena den, telefonoz deitu edo mail bat bidali. Pixko antolatzeko denak, ez? Sí, antolatzeko, gu azkenean langilea gara, ez dugu inor asaltzeko, baizik eta guk azaldu behar dugu, Bai. eta gure lan egun antolatu behar dugu. Pandemia da eta dela, zer nolako eragin izan du zuendako pandemiak? Eragin txarra izan du, ongi lan egin duzue, zer nolako eragina izan du Gure kasuan pandemiak? ongi joan zaigu, esan dizut, bueno, bai, guk pentsa etxera bidaltzen dugula aragia eta orduan jende askok etxean zegoela, ez? Orduan, bueno, ongi lan egin dugu. Bai, zerita. Bai, eta jendeak pues, ordenagai hartzen du, begiratzen hasten da, Hori da. argi ekologia bilatzen hasten da, eta gure kasuan pues, aurkitzen gaitu, ez? Eta zuek bidaltzen duzula itxera, orduan ez duzu horrelako arazorikan izan, zuen produktua saltzeko? Ez guri pandemian ikusi dut, bueno, ez egula gauza gaizki atera. Ja. Eta bezeroi zer da gehien gustatzen zaiena, edo zuen produktutik, zein da zuen produktu estrella erraiten dena? Edo begira Gure produktu honetan, estrella? bai, Bueno, jendea badakigu, batzuk asko ezagutzen gaituzte eta badakite gauzak nahiko ongi egiten ditugula, ez? Eta animaliak libre bizi direla, animaliak zaintzen ditugula, animaliak errespetatzen ditugula, zuk esan zuen ez dugula bortzatzen, azitzeko bortzatzen, eta orduan badakite haragi hori horren atzetik lan bat dagoela, ez? Eta filosofia bat dagoela, ez? Hori Eta da. haragi hori nahi dute, ez? Haragi, hola, Berezi hori, ez? hori, filosofia horrekin egindako haragi hori nahi dute, eta gero zapori aldetik baitaren nik uste dut Nabarmentzen dela nabarmentzen pila bat, ez? Bai, hori nabarmentzen da, ekoizleak garen pertsona guztietan, osea, ekoizleak diren pertsona guztietan, gauzak lantzen baldin badituzu eta zaintzen baldin badituzu. Hori gero agertzen dela, Hori ez? gero agertzen da, bai. Erran dituzu 1000 metroko hektarea duzuela, ez da? Hori da, Hor mendile dagoela baitere, hori da. eta horko ura ere probestuko duzu, Bai, horri buruz baita ere, esan nahi dugu da, guk ura, elurretik eroritako ura, baltsa batzuetan gordetzen ditugula, eta hori da, guk erabiltzen dugun ura animaliak edateko, ez? Animaliak Hori ere edateko. plus bat edo da, ez da? Zeren eta ez da ur bat bertze toki batetik Hori da, datorrena, baizik eta hori elurretako ura da. Oso garrantzitsua da animalien elikaduran ura, eta gure kasuan lortzen duguna ur garbi da, ez? Ezin hobea. Hori, zerutik Ezin hobea. etoritako elurra, eta horretaz gain, ekonomikoki hobeto ateratzen zaigu, eta horretaz gain badakigu gure animaliek ongi zaintzen ditugula. Hori da, elikadura ona, ura ona, Ur ona. eta gainera libertadia, ez? Hori da behar dutena, ez? Ongi bizitzea. Xabi, eskerrik asko nitz, gurekin Zuri. egoteatik, eta ikusi duzu zer nolako haragia dugun hemen Nafarroan. Eskerrik asko nitz. Bueno, zuri, eskerrik asko zuei. Sukaldeko bidean, begira, Baserriberriko akerra. Hementxe gaude Baserriberriko sukaldean eta bertako sukaldariarekin Luken Bigo Etxebarria. Egunon, Egunon, eskerrik asko gurekin egoteatik. zuei, hortzagatik. Bueno, konta iguzu pixko bat, gaur ze prestatu hor dugun zuen jatetxe honetan. Bueno, sasoian gaudela eta lodosako tomate entsalada bat, Bai? mosal... Pinta erra doka, Bai, bakizu.
Tomatea hemengoa eta gainera ekologikoa. Eitzen du. Utzean sukadatutako mosal mingain batekin, Bai? gero intxe labean sartuko dugu, gero hotxean kestatu, ardo Bai. kupelarekin egindako egursati batzuekin, Ahí ba. eta gero, Horrek ere zapore berezi ematen dio. noski, gainera Bai, oso zuri? arrozaleak gara hemen, Bai, así ez? que falta zena. Bai? Kaki eta mango hartzituarekin egindako binagreta batekin atonduko dugu, eta Bai. bukatzeko sagar eta manzanilla ardo izotz batekin, bale? Ahí ba, bale. Bueno, zu hemengo nagusi izan entzera, eta ni zure pintxe, bai? Bueno, lehendabizi hasiko gara tomatea zuritzen. Bai, azalata kenduko digu? Orduan, Bale. pintxe bezala Vale, zuritzeko. ni hori tokatzen zaitu ez? Nik bitartean, Bai? mosal mingaina pixkat labean sartuko dut, setasunean, Bai? pixkat garbitzeko, gantzak kentzeko. Hori lehenagotikan dago ja egosia, Hori da. zenbat denboren kontzen duzu 12 egosten? orduz. 12 orduz, 75 gradutan. Zerbait ere sartzen diozu, edo olola, urin sartu eta gero? Behin helduta, Bai? ordu pare bat urizotzetan, Bai? odolando kentzeko eta sapore hori txarra kentzeko, Bai? azkenan olakoak beti eukitzen dute sapore fuertea. Eta orduan hori garbi da olikan, ja Bai, sartzen duzu utxan ontziratu, egosten. zerbarik eta egosi. 24 orduz. 12 orduz. Ah, barkatu, 12 orduz, eta orain sartzen duzu... Na, 5 pixkot, minutu. Bai? 5 minutu pixka eta regeneratzeko eta gero Aitzen prestatuko dugu. Ni bitartin joan nahi zazarrak Hori da. entzen. Bueno, pues. Zu Luken, noiztik antzade hemen sukaldari moduan edo? Ba, ireki genuenetik, Bai? duela 5 urte, Aha, hasi ginen. bai? Eta bueno, ba, hemen gaude oraindikan, koronavirusak ezin izan du gurekin, así que Pasatu zu koronavirusa edo ez? ni ez. Ez duzu pasatu? Ni ez naiz gaixo jartzen, ez dakit. Ez? Egunen batean tokatuko zaitena batera. Zertu, genetika hitzona do? Ba, nik uste baietz. Gainera ez ditut inoiz pastillak eta lakoak hartzen, Ah, deus ere? nire gorputzaia ohitu egin. Ah, bai? Bueno, horrekin gauden bitartean jarriko Bai. dut ikatsa egiten, bale? Vale. Gero, ikez, bueno, gust hori edo ematiko, orain imar duzu hori prestatu. Bai. Erran duzu- Ikatsa piztu, Bai. ardo kupelaren egursatiak uretan sartu, Bai? ez eta esuna hartzeko, eta gero ikatz piztua goikaldean jartzen dugunean, horrek egingo du kea ateratzea. Jarriko dugu tapa bat, eta listo. Vale. Zer eman izun, hori erran duzu lehen erabiltzen duzun egurra berexie dela, zen olako egurra? erabiltzen Ardo duzu? kupelaren egurra. Azkenean ardoan kupeletan sartzen dutenean kupeloiek denborarekin usteltzen joaten dira. Eta, Bai. bueno, enpresa honek egiten duena da berreskuratu ardo kupel hauek eta Gauza hauetarako? bai, Ai, txikitu ba. eta haragiak eta horrelakoak estatzeko. Vale. Bueno, badukagu whisky, ardoa, manzanilla, Bai. hori, edozer gauza, kupeletan sartu daitekeen edozer gauza. Bai. Eta adibidez, itxin aurki edo ezin duenak horrelakorikan izan, zerkin egiten alduik ez? Ikatza... Horrek saltzen dute, Ah, bai, saltzen dute? interneten saltzen dute. Ja. bai. Bueno, nik bestela egiten duana da, pues beti kea egiten duen zerbait, ez? Adibidez, Bai. pues, oliba olio pixka bat bota ikatzean eta horrek Bai. ere kea egiten du. Horrek ere balio Baina, du. bueno, ez dio zaporerik ematen. Ja. Bueno, aterako dugula betik hau. 2 minutu, eduki dugu, bale? Luken, hau zimar dut, maxeltan, nole marra dut? Orain txikitu, satitu egingo dugu. A ber, Zati esango dizut. honditan, txikitan, da nola nahi duzuitea? Mira, guk egiten dugu erditik. Bai. Vale. Vale, Horrela, gutxi gora bera. vale, konforme. Vale, Bueno, ni joango naiz honekin. bai. Orduan, poltsa ireki. Kasu honetan daukagun mingaina hau, erandugu saldikorena edo, ez? Hori da. Dela? Saldiko edo mosalaren Bai. mingaina. Haragi ekologikoa, ez da? Hori da, finkaz arbileko haragi ekologikoa. Aha.
Orduan egingo duguna da, azala aukendu. Haunat pasatzen dut edo ez? Bai. Bai? Beti denik haitu zara, sukaldari modun lanin, hemen bai, baserri berri jatetxea Bai, irekitzen dezireztika, zu bertako bazkide zara, Hori da. baina horretatik aparte, 17 urte ditudanetik, egon naiz. hasi zinen horretan, Bueno, hasi nintzen, bai, saia dago kentzeko, Bueno, Bai. pixkanaka. Bueno, oso ikasle kaskarra izan naiz beti. ez zitzaizun gustatzen? Ez, gainera badakizu, gaur egungo daukagun ikastola eta horrelakoetan, Bai? ni beti izan naiz pixkat artista, eta ezin izan dute hori demostratzeko aukerarik. Ah, iba. Orduan, bueno, egin behar nituen Bellas Artes, eta azkenan, bueno, pixkat familiatik etortzen zait sukaldaren kontua, Bai? nire aita bete izan da oso aditua sukaldera. Aha. Aitak sukaldatzen zuen honitz? Bai, asko, eta beti ibili da, ikasketak ordaintzeko eta hori Bai? beti ibili da lanean eta, bueno, bizitza Aha. pixkat irabazteko ez. Hemen baserri berri jatetxean, bazkariak, afariak, pintxoak, denetatik ez da? Bai, baskariak, afariak eta batez ere gure berezitasuna pintxoen kontua da. Aha. Hemen gaine Iruñin sekulako ohitura da, pintxuk eta bintxo deitzen zaion horreri, ni hortatik aparte? Gu ez gara oso... Ez zate horretan? Ez. Aha. Azkenean oso prezio merkean egiten den kontua da eta... Eta kalitatea. Kalitatezko zerbait egiteko Bai, pixkat saia. Orduan guk ez gara horrelakoak ez zatela horretan. Aha. Guk produktu zein elaborazio ezberdinak ditugunez, Bai. naiz produktu kalitatean eta elaborazio orduetan, Bai. azkenean hori kobratu egin behar da batez ere. Bai, azkenean- Eta ona datorrena badaki zenbat pagatu behar duen eta zer jan behar duen, gauza ezberdinak eta Eta kalidade kalidare honeko eta produktua, batez ere ezta? sormenean oinarritutako Hori gustatzen produktuak. zaizu lantzea, sormena eta bai? batez ere bai, hori saltzen dugu ez. Barkatu, hola ongi dutzen zaizu edo Bai, egingo pixka bat duguna, gehiago? sati hau Bai? ja da, migainaren azkenengo Hori zenbat, igual kendu horrela? Kendu. Vale. Jan leike, baina da pixkat fuerte. Ba, minon hori gelditzen dela Bale, orduan. goxegoa. Batez ere erabiliko dugu aurreko partea. Bai? Vale? Bueno, jarriko dugu dena. Orduan Konforme. orain. Ikatza. Aha. Osea, que arte ederrak nahi zenituzten, edo nahi zenitu nahi. Bai, ni Bai? margolaria naiz, denetarik egiten. Orduan, bagara bi. Egingo dugu orain, tapatu. Egiten duzu horrela. Eba. Eta horretan da joaten da. Otxean kestatu. Bai, eta horrela orain joaten da kesapolea hartzen. Bueno, egingo duguna da, orain garbitu. Bai. Garrantzitsua. Uz gara ardiñano bezala, que tiene ahí garbitzaileak. Vale, hau nun utzi behar duzu, da nun garbitzen duzu, da hemen Bai, bertan hau honekin. pasatuko dugu papel bat. Bai. Unekin pasatzen aldiot? Bai, Baina. osongi, pintxe eharra dakago ere ben. Bueno, Luken, zein da hurrengo pausua? Bueno, tomatea zurituta, behin zurituta, gatz doliarekin atondu, Bai. finka sarbileko ere gatza. Aiba, Bai. horiek egiten dute gatza? Bueno, beraiek egiten duten Edo banatu egiten dute? produktu ekologikoen artean gatza daukate. Aiba, Gatza, olioa, arkumea, Bai. txala, bai, azaldia, oliaskua hori da, oliaskua. baina baitere gatza eta olioa. Nik uste dut, bai. Eurek dire banatzaileak, ez? Orduan, Bai, unen bai. banatzaileak, bira, bertze dato bat? Orduan,
hemen daukagun espinolioarekin atonduko dugu. Bai? Kaki eta mango fermentatuarekin egindako berezia. espinolioa. Orduan izaten da arraz freskua edo, ez? Bai, pikantea, gatz puntu igual pixkate altua, bai? Orduan orain gatza botatxelakoan kontuz ibili. Kontuz emar dela, ezta? Fermentazio guztiak egiterakoan beti gatz puntu hori ateratzen dute. Egiten da goitu? Bai. Ahi ba, Eta orduan kontu... pikantea ere. Orduan egingo dugu ja, gatz apur bat. Gatza lodile erabiltzen duzu, horretarako. Bai. Tomatearentzako beti. Beti kurruiska hori Hori da. sentitzea ongi dagoela, ezta? Ospinolio desente, tomatearentzako beti. Diardula, Vale. bale? Zuri utziko dizut, nahazten. Nik nazi behar dut, bale, pues. Eta ni joango naiz, gure mosalaren mingaina Hori. makinan mozten. Orain moztu fin imar da hori? Hori da. Aha. Kontua da pixka bat, pastrami bat edo horrelako zerbait egingo bagenu bezala. Bai, Orduan, pues edo urdai aspiko bat. bai. Orduan hori da ideia, ez? Aha. Tomatearen goikaldean jarriko dugu fin moztuta, Bai. urdai aspikoa izango balitzu bezala. Ederki. Aizu, eta zuk sormen erraiten duzu estimatzen duzu launitz, ezta? Zu berez baitere margolari zara, eta Bueno, bai. sukaldari, edo gustatzen zaizula. Margolaria noiz behinka. Orduan, plater bat sortzeko edo nondik gogotzen zaizu, edo ikusten duzu nonbait, probatzen duzu zeo zer eta gustuko duzu eta saiatzen zara hori egiten, edo gogotzen zaizu. Edo nola, edo zer, edo... Batez ere, beti lan egiten dugu sasoiko produktuekin, Bai, eta beti platerrak prestatzerakoan, lehendabiziko pausua, sasoiko produktuak begiratu, ekoizleekin hitz egin, zer Bai. daukagun hilabete honetan. beti primerako Hori da. produktuekin lan egiten duzu, ezta? Eta hortik aurrera ja, hasiko gara sormenari ematen, ez? Guk egiten dugun azkenean da pixka bat beste lekuetako gastronomiaz baliatzen gara, Bai. eta horretaz fusioa egiten dugu, ez? Hemengo produktuekin, eta ganatu? kanpoko teknika edo Bai. beste produktu batzuekin horrelako platerak Fusio batzuk egiten fusioa, duzu, bai. ezta? Ahi ba. Eta gozoik noiz gogotzen zaizkizu? Hola, zaudelikan lasai, edo lanin naizela? Gaueko ordu bietan. Zegoatzen zaudelik. Bakizu, Picasso erraiten zena ez? Te tiene que pillar trabajando. La inspiración te tiene que pillar trabajando, No, eh? eso no pasa nunca. Ez, zu gustatzen? Lanean zaudenean, lanean zaude, eta hainbat gauza dituzu buruan. Horrek sormena etortzen da, zuk esan duzun moduan, lasai zaudenean, lotara joateko momentuan. Orduan. Idea txarrak ere orduan ere etortzen dire denak, eh? Bai, denak. Denak zein txarrak. Denak. Bueno, orduan egingo dugu ja tomatea jarri, Bai? gozearekin etorri zara gaur, ez? Ni beti Tomate gozena guztia zuritu duzu. Ni beti gozena boluken. Bueno, guk egingo dugu rasinoa degustazio menuan jartzen dugun bezala, gutxi Aha. gora bera, bale? Bai. Jendiak eskatzen du horrelako degustazio platera hauek, Ba- zer da gehien estimatzen duena? Gu betidanik ibili gara degustazio menuarekin, eta orain pandemia dela eta bi Bai. urte egon gara menu gabe. Ah, bai. Eta aste honetan sartu gu berriro eta izan da kriston Exito bat. txoramena. Así Ah, que, bai? Bai, Pasatzen dizutunat? bai. Zuluken, pandemia izan dela edo dela eta zer nolako eragina izan du? Zuk nola lan egin duzue, proiektu berririkan atera duzue? Ba, gu ibili gara cateringak eta zinema rodajetan Ah, bai? munduaren horre sartu gara. Bai? Batez ere taberna izteko zorian ibili garelako, Bai? diru kontuekin. Suposatzen dut denak bezala, ez? Azkenan Ja. hemen Nafarroan errestrizio asko jarri izkigute ostelaritzari eta bueno, Ja. oso puteatuak egon gara. Eta ibilizate banatzen, pixkot Bai, denetarik egiten. denetatik, Baina, ez bueno, nola ja. betiera teitzeko aurrera? Bueno, Aizu, hau lehen komentatu duzu, a ber, zer den? sagar
sagar berde, Granny Smith, Bai? eta manzanilla ardoarekin egindako ur izoskia, bale? Gainera, Granny Smith da haitz gogorra, utziki egiterakoan. Hori da, eta azkenan egiten aiztinkoa. duguna da purea egin, azukre pixka bat bota, hori zuk esaten duzunaren kontuagatik. Bai? Oso mingotza sagarra. Bai. Jateko orduan ez da oso sagar preziatua, ez? Niri ikaragarri gustatzen zait. Gogortasun horretan edo ikaragarri gustatzen, bai? Gustuko dut. Ze kolore polita, berdi hori, eta... Bai, egiten duguna da likuatu azala eta guzti. Orduan azalak ateratzen du klorofila. Bai. Kolori hori orduan azalatik dator, ezta? Hori da. Luken? Bueno, orduan... Zen nolako aurkezpena, Garrantzitsua beti. Eta bukatzeko... martorria, cilantro, brote batzuk. Bai. Plateran jartzen den guztia jan daiteke, edo jan barra da, edo nola? Beti. Bai. Eta albaka, bale? Aha. Listo. Elegante. Gaurko Baserriberri jatetxean egin duen platera, hementxe daukagu. Aizu, dastatu beharko dugu, ez? Bai, beharko. Venga, guazen dastatzera. Bueno, Luken, Baserriberriko jangelan gaude. Zuk prestatutako platerarekin, ez da? Hori da. Baina unetatik aparte, hemen zer eskaintzen duzue, hurbiltzen denari edo. Bueno, batez ere gure berezitasuna, degustazio menuaz aparte, pintxoak dira. Hainbat premio irabazi ditugu, 5 urteetan zehar. Pintxokin? Bai, Ahí ba. 2017an eta 2019an irabazi dugu Nafarroarako pintxoaren astea. Aha. Eta urtero biltzen gara Euskal Herriko txapelketan. Osea, maila handia duzu pintxotan, ez da? Bai, ondo ibiltzen gara pintxotan eta... Barra guztia dena pintxoz beteta? Barraren kontrakoak gara eta batez ere pintxoak momentuan egiten ditugu. Eskatzen duzuena momentuan, edo beti. eskatzen dutena momentuan prestatzen duzu, ez da? Erran duzu menu degustazioan ere baduzula. Kontatu pixko zer den hori? Bueno, menu degustazioa 7 plater dira. Eta munduan zehar bidai bat kontatzen dugu. Plater bakoitza leku bat da. Eta, bueno, berezitasuna jendeak ez daki zer jaun behar duen. Sorpresa da, orduan. Sorpresa da. Ez duzu papera batien edo jartzen, zer den deus? Inoiz. Batez ere sasoiko produktuarekin rotazioa eukitzeko eta lan egiteko. Orduan, orain aurkitu dezakegu platero horietan edo gustuko dugun zerbait, baina gero, igual ez dugu platero hori aurkitzen datorren hilabetean igual batez ere aldatuta dago degustazio menua. Zuek horretaz aparte, Michelin gidan edo agertzen zate baitere? Bai, Michelin gidan gomendatuak gaude. Bai. Eta, bueno, baina azkenean garrantzitsuena gure bezeroen feedbacka da, ez? Aizu, probaturko dugu zuk egindako platera hau? Aurrera, zure eusku, utziko dut. Eta unekin lagungarri ze jarriko digu edateko? Beti ari gara janaria laguntzeko ardoarekin. Bai. Baina ni oso ibilia naiz munduan zehar lanean eta jatetxe ezberdinetan. Eta, bueno, nik garagardo batekin, IPA garagardo batekin, joptake, saltu zen garagardo bat da, noainen egiten da, hemen, Iruñean. Nafarrokoa, ez da? Nafarrokoa, eta, bueno, horrekin maridatuko dugu. Bai, ez da? Pues venga, eman behar digugu. Aizu, sagardukin erraiten da txotx, garagardukin zer egiten da? Topa. Topa. Kriston itxura daka. Ze kolore argia, ez da? Argia eta oso usaintsua da, mango, papaia eta usinak ditu, horregatik gure ospino olioarekin egindako
Horrekin mango ongi, hartxitua eta kakiarekin horregatik jarri diogu gara da. ongi dagokiola, ez da? Aizu, hau, hemendi bertatikan probatuko dugu, Bai. nola? Bai? Hau hartzeko, nola? Dena pixkot, nasita? Hori da, tomate apur bat. Jo, nola nabari den mango freskotasun horita. Kea nabaritzen da ere, ez? Ikaragarrit. Azkenean, somatzen da, kean, puntu hori, lehen da bizi mangoarena edo fruta antzeko hori eta gero, azkenean, ikaragarri ongi juntatzen dire bi gauzak, Bai? Arras ona. Posten nahi, sordoan aprobatuta, ez? Aprobauko nota buena gainera. Aitz ongi, aizu. Topa. Topa, urte haunitzetako, Bai, dena ongi doako izuela eta Hori da. zorte hon, bai? Lana eta osasuna. Hori da. Eta zori, berak erranduna ez, lana eta osasuna nola ez. Ongi izan, zaindu eta animo urrengora arte berriz ere hemen egonen gara, Nafarroko janariak bertze saio batean. Gero arte. Zuengatik, aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.